eskualdeko ikastola ezberdinekin elkarlanen erronka bat prestatu dugu, DBH-ko ikasleentzat. Gero goizen, betzeteritan hasiko litzake harrera ekitaldie, erronka hasiko litzake, LH-ko eta HH-ko ikasleentzat tailer ezberdinak egongo dia Errebote plazan, eta eguardin, pixa muituko gineke, Jose Arregi plaza, Zizurkila. Hemen erronkan bigarren proba baten litzake, Bazkari herrikoia, ikasle eta Bilabon da Zizurkil Damasako elkarteen laguntzakin ikasleek presatuko dute pai erraldoi bat. Eta txalden pixat buelta Bilabona jungo gineke, erronkako azkeneko saioa burutzea, dantzak lotuta egongo dana, eta kontzertu eta DJ emanaldi batekin bukatuko nuke egune. Pixkat, aurtengo jaialdiai, pixat izaera aldatu nahi izan zaio, jaialdi parte hartzailego batekin nahi izan du da, herrietako eragilekin batea, ikasleekin batea, eta iruditzen zaigu egitara txukun bat, erakargarri bat sortu deula danan arten, eta animatzen dugu jendea, berta azaltzea, ondo pasatzea, eta bere aletxoa jartzea. Larun bateko ekitaldian barrun, garrantzi handia daukan gune bat edo ekintza bat izango da aurren hiria izenekoa, eta hoi ez da izango egunean bertan egingo dan ekintza bat soilik, baizik eta aurretikan lan asko indan ekintza bada, ez? Ikusten dena da gaur egungo hirietan aurrek ze nolako parkeak dituzten, ze estruktura, ze egitura beraiek ze lekuetan mugitzen dian, eta azterketa hori egin da egiten dena da umeekin lanketa bat irudimena erabiliz, beraiek nola ikusten duten beraien ingurua, eta zer nolako parkea edo zer nolako gunea nahiko luketen jolaserako. Eta egunean bertan izango da parke edo hiri handi horren aurkezpena.